Kaixo, egunon mundu guztiari, bueno, egunon, Errepublika Dominikarretik. Gaur, nahiz eta irribar honekin esnatu naizen, aitortu behar dizuet oso urduri nagoela, lo gutxi egin dudala, kakaten dueluan izango naiz, eta nik araknofobia dut. Ez dut sekulan ikusi pertsonalki tarantula bat. Egia da orain esaten dudala zuen aurrean, baina agian geroz nijoa. Ez dakit, zuek zer uste duzue? Bueno, ba hemen gauean armiarma pilo bat, oso handi, erraldoi. Kontua da, ez dut oso altu esango, ze ez dakit gaur gauean gai izango naizen, bat, hona etortzeko, eta bi, gertu egoteko. Zuengandik, agian egingo dut, ez dakit. Isma atzean dago, Isma, zuk zer diozu? Zu hotelean egongo zarela, fijo. Benetan, ez duzu nigan konfiantzen? Bat ez. Nik ere ez. Bueno, ba, azkenean bai, etorri naiz, ez dakit nola, behartu egin nau Ismak, baina hemen nago, bai, agian alde egingo dudala, baita ere. Kakatak hor daude. Hauxe da, gertuna, ni ja gehiago ez naiz hurbilduko. Bueno, venga, pixka bat. Ya está. Bai, Joxanek esan du, bat jarriko didala, baino ez du egingo, ez, Isma? Hemendik esaten dute baietz. Bai. Joxan. Bazpare, familia maite zaituztet, zaindu negu eta bera nire txakurrak dira, bihotzean. Nik ja motxila hartu dut bazpare, alde egiteko. Baina goazen ikustea, zein izango den duelua, bale? Kakatak han daude. Hemen sartuko dira, gauez izango da, pixkanaka iluntzen ari da, bale? Hemen barruan. Begiak estalita, ez dute ezer ez ikusiko. Eta gero horren ostian, hemendik, pasa beharko dira, hemendik, pim, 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 eta hor utzi beharko dituzte kakata guztiak. Kakata gehien lortzen ditunak, irabazi egingo du, eta gutxienak, pa kasa, Errantxek esaten duen bezalaxe. Kakatak han, Oizeder han, eta danok pozik, bale? Gero hizteuderiak, kuek, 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 kuek. Aizu barkatu, fobia daukat. Fobia? Bai. Ba, badakizu badela modu bat, fobiari aurre egiteko, ezta? Ze? Beldurrari, begitara, hori da, begira eta begiratu eta ya está, eta aurrera egin. Eta ikusten duzunean, ba, aurreko patak edo hola egiten duela, orduan, egon lasai. Mareatzen ari naiz, Julia, Claro, faborez. eske urduri jartzen baldin bazea, barekin urduri jarriko dituzu. Orduan, da lasaitasuna. Animaliekin, gertatzen dana, zu lasai baldin bazaude, beraiek ere bai. Vale, ok. Familia maite zaituztet. Honaino, nere konexioa. Joder!